Jaun eta jabe, Gatixagirrek idatzia eta irakurria. Ez uste eta deserosotasunak gorabera, ez zitzaien etxe berrira ohitzea larregi kostatu. Arrotza zitzaien bai, kanpoko isiltasuna, gau estinpanoak urratzen zituen utxura. Arrotza, alaber, etxearen beraren noizean behingo soinu errepertorioa, abeen kraska, zoruen kirrinka, tximinian behera zetozen haize uluak. Arazo teknikoak ere ez ziren makalak izan. Kalefakzio sistema berria ez zebilen behar bezala. Lagun batek aholkuatoriko erradiadoreen purgazioek ezer gutxirako balio izan zuten. Eta azaroaren hasieratik estufa elektriko txiki bat sartu behar izan zuten logelan. Arratoi inbasio nazkagarri bati egin behar izan zioten aurre, trampa itxaskor eta krudel batzuen bitartez. Bainugelan kainerien konexioa gaizki eginda zegoen nonbait. Eta mando gorria erabili behar zen ur hotza lortzeko, eta urdina beroa izateko. Goiz askotan, bitxikeria hura ahaztu eta denbora puxka bat pasatzen zuten zorrota da hotzaren azpian, madarikazioka. Eta hala ere posik zeuden, aldaketaz kontent. Hala esaten zioten elkarri. Benetako etxe baten jabe ziren, Goiok lanerako toki aparta zeukan. Garazik ordu erdi eskaseko autobidaia lantokiraino. Mauka eder hori topatu izanaren sortea txalotzen zuten. Garazik 6 urte inguru zeramatzan pisu babestuen zozketetan parte hartzen. Bere izena beste milaka izen zituen zerrenda batean. 27 urte baino gutxiagokoen kupoan hasieran. 27 baino gehiagokoenean gero, hala beharrez. Azkenean, egunkarian iragarki txiki bat ikusi eta urte luzez izosturiko afera martxan jarri zen supituki. Abiadura bizian jarri ere. Etxearen jabeak, estutasun ekonomikoak tarteko, gaizki ateratako negozio bat nonbait, presa zeukan heredatutako etxe zahar ura saltzeko. 10 urtez abandonatuta izan zuen, baina ezinbestekoa zitzaion orain etxea saltzea. Horregatik zen prezioa hain bajua, azaldu zion Goio eta Garaziri, urgentziagatik. Ordurarte inoiz ez zitzaien burutik pasa hiritik kanpo bizitzea. Garaziri, babes ofizialeko pisu baten zain zegoenean ere, kezka eragiten zion auzo berri hoien periferikotasunak. Ezerezaren erdigunean egote bakandu horrek. Eta orain, auskalo nondik nora, herri ezin apartatuago batera joan ala ez erabakitzen ari ziren. Ordura arte sekula entzun gabeko herria zen. Mapetan kostata topatzen zena. Ez deusa, beste garai batekoa. Internet bidez bilatu behar izan zituzten hara ailegatzeko argibideak. Muino baten gainean zegoen eta bere punta altuenetik ere, garisoroak eta eskualde errepideak baino ez ziren ikusten. Errepidearen bestaldean, txalet adosatuen urbanizazio berri bat ere ikusitekeen. Hori zen gizateriaren aztarna bakarra, eta horrek lasaitu zituen herrira gerturatu ziren lehenengo aldian. Alde honei erreparatu zieten. Etxe hura benetako etxe bat zen, sobera espazioduna, natura zinguratua, benetako istorio baten jabe. Lasaia, oso. Bakartia ere bai, baina festak antolatu zitezken, nahi adina, udaltzaingoari deituko zioten bizilagunen arriskuri gabe. Aire purua izango zuten eskura etengabe. Prezioarena etzen nola nahiko abantaia. Eta noski umeak izatekotan ere leku bikaina huraxe, ezta? Lagun arkitekto batekin bisitatu zuten etxea bigarren aldian. Hark, etxearen egoera onargarria ziurtatu zien. Azkar eta erraz egin zitezken konponketa eta berrikuntza simple batzuk azaldu zizkien. Teilatuan atonketak, leihoen isolamendua, kalefakziorako instalazio berria. Eta ez, beko pisuko 2 gelatxoak banatzen zituena etzen karga horma bat, eta ura botaz, saloi handi samarra geratuko zitzaien, festetarako eta.
Hurbileko urbanizaziora jaitsi ziren gero. Tabernan zeuden bezeroen artean informazio pilaketa egitera. Herria, bizilagunak, komunikazioak. Herriska 70ko hamarkadan hasi zen usten, ia desagertzeraino. Inguruko herri gehienek pairatutako patu bera. Familia bakarra gelditzen zen orain modu iraunkorrean bertan bizitzen. Baina, eta hor zegoen herrirako esperantza bakarra, hiriko jendea hasia zen etxeak erosten, berritzen, asteburuetan umez betetzen. Udan ere mugimendu dezente zegoen, eta ez bakarrik asteburuetan. Gainera, urtebete zen telekomunikazioak hobetzeko administrazioaren plan bati esker, posible zela herrian ADSL konexioa izatea. Herrira zeraman pista estua berriki asfaltatua zen. Urtebete ere etzen izango. Tabernarik ez zegoen kaskoan, baina urbanizazioko tabernan, zentro soziala ere bazena, bazegoen girotxoa, eta ongi etorriak izango ziren bertan. Handik pare bat egunetara etxeko jabeak presa sartu zien. Garazik bere zalantzak azaldu zizkion, denbora eskatu zion. Prezio merkeago bat proposatu zion orduan jabeak, beherapen adierazgarria. Pasatzen utziko zuten horrelako aukera bat? Hilabete batzuk pasa ziren hirian alokairuan zeukaten pisua utzi eta herrira mugitu zirenerako. Lan mordoa egin behar zen etxea bizigarri bilakatu arte. Hasieran, baikortasunez, aurre ikusia baino askoz gehiago. Asteburuak baliatu zituzten, baita oporrak ere. Engainatu ahal izan zituzten lagun guztiak, bertan izan ziren. Teiatu gainean edo etxe barruan, leiho eta arte markoetan burleta ipintzen, hormak margotzen. Gauez, beren pisu alokatura bueltatzen zirenean, txikia eta itogarria egiten zitzaien, eta handik alde egiteko gogoak gainezka egiten zien. Azkenean, iraiaren bukaera aldera, mudantza definitiboa egin zuten. Garazik 2 egun libre hartu zituen. Lagun batek utzitako furgonetan pisu alokatuan zeuzkaten altzari apurrak sartu eta agur esan zioten hiriari. Dena garbitu behar izan zuten. Zoruak, eskailerazpia, bainugelak, ataria, oharkabean pasatako 11 izkina eta txoko ilun. Altzariak kokatu zituzten. Gela bakar batean sartzen ziren guztiak. Altzari berriak erosi beharko zituzten utxuneak betetzeko. Estilo tradizionalago bat proposatu zuen Garazik. Nekazari inguru berrira hobeto egokitzeko. Burdina forjatuzko ohe bat logelarako, esaterako. Eta zergatik ez, Garaziren amaren etxean gordetzen zuten komoda zaharura, umeen gelarako. Etzen umeen gela delakoa aipatzen zuen lehenengo aldia. Bromatan bazen ere, beren logelaren ondoan zegoen gela txikiagoa aipatzen zuen bakoitzean, horrela deitzen zuen. Eta ze kolorez pintatuko ditugu umeen gelako paretak? Kutxa horiek momentuz umeen gelan gera daitezke. Goiok etzekien kezkatzen hasteko ordua ote zen. Bere ustez, kontua nahiko argi zegoen. Arkitekto baten bulegoko bere lana, maketa virtualen diseinuaz arduratzen zen, utzi berri zuen. Printzipioz urtebeteko eszedentziaz. Baina tarte hura bukatutakoan, lanera bueltatuko zela imaginatze hutsa ezinezkoa egiten zitzaion. Saiatu ere, etzen asko saiatzen. Orain gainera, etxearen eta hipotekaren esklabotza zeukaten, Garaziren nominagatik lortua noski, eta ume batek gehiegi konplikatuko luke guztia. Garaziren hitzei muzin egitea erabaki zuen Goiok. Oraindik luzamendutan ibiltzeko aukerak bazituela iruditu zitzaion. Burua uste nagusia etxea guztiz txukuntzea zen. Horrekin, entretenimendua izan zezakeen Garazik bolada baterako. Zoriontsu zegoen etxeko jauna egoitza berrian. Goizetan, batez ere. Batera gozaltzen zuten Garazik eta biek. Baina gero, emakumeak autoa hartu eta alde egiten zuenean, itxiltasuna baino etzen geratzen inguru osoan. Ganbarara igotzen zen orduan eta ordenagailua pizten zen bitartean, lehenengo zigarroa erre ohi zuen leihoan. Momentu hoberena zen ura. Eguna probetsugarria izango zitzaion esperantza mantendu zezaken oraindik. Urtebeteko beka lortua zuen, baina hain luze begitandu zitzaion urtebete ura, 8 hilabetetan geratua zen azkar batean.
eta denborak gupidagabe aurrera egiten jarraituko zuen sentipena zeukan Goiok. Emaitzak behar zituen, aspalditik. Eta dena erritmo egokiz martxan jarriko zen momentuaren zain bizi zen. Kea botatzearekin batera, etxe aurreko aranondoari erreparatu zion. Aranak, helduegiak, berez erortzen ziren, eta txoriek, pare bat mokokada dedikatu ostean, bertan abandonatzen zituzten. Herriko kale bakarra, erdialderantz zabaltzen zen, eliza zegoen tokian, baina bidezidor bihurtzen zen gorantz egin ahala, kanposantuan bukatzeraino. Noizbait kanposantua bisitatzera joan behar zuela gogoratu zion bere buruari Goiok. Gero, herriko biztanle bakarrek izandakoen etxera begiratu zuen. Bizilagunen arteko harremanaren kalitatea beren etxeak banatzen dituen distantziarekiko proportzionala bada, Goiok harreman baketsu eta atsegin samarra aurre ikusten zuen. Etxe bakoitza, herriko mutur batean baitzegoen. Eskualde errepidetik pista asfaltatu berria hartuz eta 2 kilometro gorantz eginez, herria agertzen zen. Eta topatzen zenuen lehenengo etxea bizilagunena zen. Etxe izugarria zen, armarri eta guzti, baina leihoen erdiak edo egurrez estalita zituen. Baratze txukun bat ere bazuen, tomateak, letxugak, tipulak. Gero, goranzko bidea jarraitu beharra zegoen, ezkerrera zein eskumara etxe zahar eta zahar berrituak utziz, eliza igaroz, Goio eta Garaziren etxera ailegatu arte. Herriko azken etxea. Garaiena. Guztira, 200 metro egongo ziren bataren eta bestearen artean. Aski zen. Egun horietako batean, auzoak bizitatzera joan beharko lukete, pelikuletan bezala, beren buruak aurkeztera eta. Baina pelikuletan, veteranoak joan ohi dira bizilagun berriak bisitatzera eta detaiotxoren bat zeramatera. Beheko bizilagun horiek ordea, ez ziruditen norberaren etxera deituko zutenetakoak, goxoki kasa edo ardo botila bat eskuan. Buruarekin eta urrundik baino ez zituzten ordura arte auzoek agurtu, inongo jakin minik agertu gabe. Gizon konkortu samar bat zen bata. Goizean goiz, aitzurra edo sega eskuan, mendian galtzen zena. Batzuetan, Land Rover zaharra hartu eta abiadura harrigarriz bidean behera ere ikusten zuen Goiok. Itzultzen zenean, are azkarrago zetorren. Autoa kontrolatzeko arazoak balitu bezala. Urbanizazioko tabernan ere topatua zuen noiz edo noiz gizona. Adin zehaztezina, lanerako fasa oraindik soinean. Baina haren aurpegiek ezerrez esateko aholkatzen zion. Neskatxa bat zen bestea, goizero taxi bat hartzen zuena, motxila bizkarrean, eta gauera arte itzultzen etzena. Asteburu batzuetan, mutil baten motorrean igo eta gero, galtzen ikusten zuten. Hori zen guztia. Ez zirudien familia ugaria eta zaratatsuak baldin baziren, Goio eta Garaziren etxetik ezin zen igarri. Sukaldean afaltzen zuten, goiz xamar. Sukaldeko hormara hiltzatutako barra batean, eserleku altuetan. Sukalde osoa berria zen, etxe tresna moderno zornitua. Beren inbertsiorik handiena etxe barruan. Garazik, bere lanaz lehen baino gehiago hitz egiten zuela iruditzen zitzaion Goiori. Afari osoa monopolizatu zezakeen lasai asko. Eko ikuskaritza araudiaren eta ISO 14.000 baten inguruan berbetan, edo ISA YZ lankidearen azken lardaskeria deskribatuz. Ingurumen teknikaria zen enpresa aeronautiko batean. Hegoak eta turbinak eraikitzen zituzten abioiak egiten zituen enpresa brasildar batentzat. Ia 10 urte zeramatzan jardun horretan, eta jadanik ez zeukan inongo misteriorik Goiorentzat. Berak ordea ez zeukan gauza handirik kontatzeko. Etxean pasatzen zuen egun osoa. Goizaren erdian buelta bat egiten zuen. Urbanizazioko tabernara ere jeitsi ohitzen, kafea edo patxarana hartzera bazkalostean. Urbanizazioa etzen oso alaia. Etxe gehienak oraindik saldu gabe zeuden,
eta tabernako bezero gehienak inguruetako nekazariak ziren. Goiorentzat ulergaitzak ziren gauzei buruz mintzatzen ziren. Edo musean egiten zuten hitzik esan gabe. Bueltako bidean, masustak hartzen entretenitzen zen. Prozesuan zeukan piezari buruz ez zuen inoiz hitz egiten. Arkitekturaz ez da abesten, ezta? Esan ohi zuen. Ahaztua zuen norbait parafraseatuz. Ba, arteaz ez dut nik hitz egingo. Gainera, amantxo zebilen, edo amantxo baino okerrago, pauso bat aurrera eta beste bi atzera, ematen zituela iruditzen zitzaion. Egoera, baina, etzen oraindik Garazirekin komentatzeko bezain grabea, bere ustez. Bapatean norbaitek atea jo zuen, postrea etenez. Atearen aldaba originala utzia zuten, fosil pintoreskoa, baina timbre elektriko bat ere bazuten, dindon egiten zuena. Dindon. Garazi altxatu zen, eta Goio atzetik joan zitzaion. Ez zeuden bisitetara ohituta, eta gertakizun harrigarria zen hura, biok ikusi beharrekoa. Neskak ilea hori zindatua zuen. Hurbildik ikusten zuten lehenengo aldia zen, eta argi eta garbi ikusten zitzaizkion orain bere sustrai beltzak. Tirantedun elastikoa zeraman eta anorak bat gainetik, irekita. 16 bat urte izango zituen, baina makillajeak begirada zahartzen zion. Epa, Gabon, hanbeko bizilaguna naiz, Joana. Ez zien bostekoa luzatu, ez beste antzeko keinorik egin. Goio eta Garazi, zer esan edo zer egin jakin gabe geratu ziren. Neska, teledendako saltzaile baten moduan mintzatzen hasi zitzaien. Makillajea gorabera, bigi apartak zituen, eta bazekien. Ongi etorri herrira, esan zuen irribarri zabal batez. Mila esker, erreakzionatu zuen azkenean Garazik. Ni Garazi naiz, eta bera Goio. Oso ondo, beno, besterik gabe jakin dezazuela. Inoiz laguntza behar baduzue, umeekin edo nik zaindu ditzakedala. Kanguru ona naiz, esperientzia badaukat. Neskak etxe barrura behatzeko ahaleginak egiten zituen, Goio eta Garaziren artean utzitako espazioa baliatuz. Eskerrik asko, baina ez dugu merik. Ez duzue. Esku ona daukat umeekin, beti esaten didate, baina, klaro, ez duzue umerik. Beno, ez dakit, beste zer behar baduzue, garbitzea edo baratzean laguntzea, hemen nagoela, besterik gabe. Oso ondo, Joana, ezta? Bai, Joana, hori da. Beko etxe horretakoa, bizilaguna. Nahi duzue? Anorakeko poltsikotik tabeko pakete bat atera eta zigarro bat eskaintzen ari zitzaien. Ez, mila esker. Eta zuk, Goiori zuzenean. Ez, orain ez. Tira, agur, gero arte, Gabon. Zigarroa piztuta gorantz jarraitu zuen, kanposanturantz. Baina ez zuten begiradarekin jarraitu. Berriro sukaldera bultatu baitziren. Goio beldur zen, zirkustantziak baliatuta, ez ote zuen Garazik umeen gaia aterako. Ze bakarrik behar duen egon adin horretako neska batek herri honetan. Ni ere bakarrik nago egun osoan hemen, ez dizut penarik ematen? Zu handia zara eta jostailu asko dituzu denbora pasatzeko. Bide batez, zelan doa azken pieza, eskuarena? Ondo. Ondo besterik gabe? Bai, ondo besterik gabe. Beno, ea harrikoa ere ondo egiten duzun. Ezer esan gabe jaso zituen Goiok postreko koilaratxoak eta arraskara hurbildu. Lasaituta sentitzen zen. Garazi telebista aurrean zegoen, bere mantaren barruan, eta ez zirudien ugalketari buruzko ezer esateko indarrik geratzen zitzaionik. Harrikoan kontzentratu zen. Azaroko larun bat batez, Goio bere estudioan sartu eta hondamendiarekin egin zuen topo. Garazi lotan zegoen oraindik, baina gizonaren oihu eta madarikazioek berehala esnatu zuten. Estudioan dena blai. Aurreko bi egunetan etengabe bota zuen euria eta zaparradak Goioren estudioan jarraitzen zuen oraindik. Putzuak zeuden non nahi. Sabaiak ere arrakalak zituen eta sabelduta zegoen leku zenbaitetan. Etxe aldaketaz geroztik lurrean eta dorretxo txukunetan zituen liburuak guztiz bustita zeuden. Bustita eta pustuta. Ekipoa konprobatzera jo zuen berehala.
kable korapiloak eta elektrizitate lapurrak lehor ziruditen. Tentsio orekatzailea, teklatua eta ordenagailua ondo zeuden. Gaitzerdi. Kaltetuena antza, liburuak. Arazoa, gero jakin zutenez, teia azpiko egurra zen. Lizunduta zegoen erabat. Teiak aldatzearekin ez zuten ezer lortuko. Beheko materiala aldatzea zen zentsuzkoena. Onduline izeneko asmakizun bati buruz hitz egin ziren beren lagun arkitektoak. Isolatzailea zen guztiz, eta teiaren bat edo beste apurtuta ere, uretatik libre egongo ziren betiko. Aldaketa garestia zen, baina hori oraindik ez zekiten larun bat goiz artean. Goioren liburu guztiak kanpora atera zituztenean, Beinola baratze izandakora, orain lorategi bihurtzeko asmoz, Garazik zaintzen zuen belardira. Eguzkiak goiza argitzen zuen, aurreko egunetako joera aldaturik, eta liburuak hortik zehar sakabanatzeko aprobetxatu zuten. Aulki, mahai eta noizbait eserleku moduan erabiltzeko asmoa zuten egurren gainean, lehor zitezen. Arte liburuak ziren gehienak, liburu garestiak, handiak eta pisutsuak. Are pisutsuagoak orain urez beterik zeudela. Atzerriko museoetan erosiak ziren batzuk, ahalegin handiz maletetan garraiatuak. Askotan, liburu hoien erruz, gehiagizko pisuari dagokion gehigarria ordaindu behar izan zuen Goiok. Ez zuten patu miserable eta umel hori merezi. Agerikoa zen hoietako batzuk ez zira salbatuko, eta gehienek arrastoak pairatuko zituztela betiko. Goiok negar egiteko gogoa zuen. Garazik ezin zuen tragediaren neurria harrapatu, baina gizona besarkatu zuen. Besarkaderen erdian bizilaguna pasatzen baratze lorategiaren aurretik. Joanaren ustezko aita. Oraindik ez zekiten haren izena. Lanerako buso batez jantzita zetorren, aitzurra sorbaldan. Betiko moduan, distantzia egoki batetik egin zien agur buruarekin, baina liburu saldoa ikusita, gerturatu egin zitzaien. Arazorik? Bai, itogin madarikatuak ganbaran, azaldu zion Garazik. Txarra da hori. Bai, jauna. Teiak aldatu beharko dituzue. Zerbait egin beharko dugu, bai. Laguntza behar baduzue, badakizuen hon nagoen. Beste inork baino prezio hobea egingo dizuet. Eta bideari berrekin zion, beste ezer erantsi gabe. Familia hori guretzat lan egiteko irrikan dagoela dirudi, esan zion Garazik Goi hori, bizilaguna hor nonbaiten galdu zenean. Zer, gozaltzera sartuko gara, ala hemen gelditu nahi duzu liburu zaintzan? Sartuko gara bai, baina nien naiz goze. Etxean sartu baino lehen ordea, Joana agertu zitzaien. Ai ama, ze gertatu zaizue? Liburuei begira geratu zen bera ere. Beren kolore eta tamaina desbreinekin ezoiko flora osatzen zuten sasi baratze horretan. Itoginarena azaldu zioten. Ba, laguntza behar baduzue, teilatua konpontzen, bakizue. Joder, zenbat liburu. Zertarako nahi dituzuen beste? Guztiak irakurri dituzue? Nik urtero erretzen ditut, kurtsoa bukatuta. Gustuagatik besterik gabe. Hor, etxe ondoan. Beno, aurten ezin izan dut, laugarren maila errepikatzen ari naizelako. Putada bat. Baina uda honetan, sekulako zutea ikusiko duzue, bai horixe. Eta gero, keinua guztiz aldatuz, galdetu zien. Aita ikusi duzue? Bai, orantxe pasada. Eta norantz zijoan, ohartu zarete? Gorantz, kanposanturantz. Bale. Eta berriro ere zigarro bat piztuta, agur erritual bat berarentzat nonbait, kontrako norabide hartu eta beherantz egin zuen alde, azkar batean. Gabonak gertu zeuden, baina ezin plan handirik egin. Garai batean, bidaiatu egiten zuten Gabonetako oporrak aprobetxatuta. Europako hiri batean, Berlin edo Praga edo Erroma, eta hango museoetan pasatzen zituzten 4-5 egun. Edota Kanariar uharte batean atseden hartzen zuten. Baina beren ekonomia ez zegoen bidaia edo uhartetarako orain. Teiatuaren ezusteko aferak kolpe mortala eman zien kontu korrontei. Aurtengoan, turroi merkea erosi beharko zuten. Gabon gaua Garaziren familiarekin pasako zuten.
umez betetako etxe zaratatsu batean. Urtezarra Goioren aitarekin eta haren emaztearekin igaroko zuten, isiltasun handiagoz. Goiori 6 hilabete baino ez zitzaizkion geratzen lana bukatzeko. Gero, beste pare bat hilabete zituen erakusketa prestatzeko. Bere bakarkako lehenengo erakusketa izango zen. Eta pozik egongo zen lana behar bezala aurreratua balu. Baina ez zen horrela. Denboraren erdia xautua zuen, baina lanaren erdia ez zegoen osatuta. Ez da laurden bat ere. Lasai maitea, esaten zion Garazik. Gabonetan inora joango ez garenez, egun guztiak aprobetxatu ditzakezu lan egiteko. Dena den, nik oraindik egunak ditudanez hartzeko, ziurrenik 4-5 egun hartuko ditut, eta hemendik kibiliko natzaizu, molestatzen eta. Oso ondo, erantzun zion Goiok, begiak pantaiatik bereizi gabe. Garazi lepoa musukatzen hasi zitzaion. Zer moduz 21. mendeko maisulan hori? Ondo. Alkandoraren lehenengo 2 botoiak askatu eta haren bularreko hile beltzekin jolasten hasi zen. Famatua eta aberatsa egingo zara eta neska gazteago batengatik utziko nauzu? Ahaztu egingo nauzu eta hemen utziko herrigaldu honetan? Hankartera ailegatuta, belarria miazkatzeari utzi gabe, bakeroen botoia askatzeko aleginak egiten ari zen, baina ez zeukan erraz. Hori gertatu baino lehen, zutaz aprobetxatu beharko dut pixka batean. Mesedez Garazi, lanean ari naizela, joder. Ez zuen ulertzen, etxean eginagatik ura lana zela. Lana. Errespetatu beharreko momentua. Bera ez zitzaion sekula bulegora joango bere sujetadore askatzera. Zergatik ezin zuen ulertu? Hain zaila altzen? Hain beste ari zen eskatzen? Garaziren danbatekoa auzokoek entzuteko modukoa izan zen. Gabonen ostean, Goiok uste bezala, Garaziren obsesioa areagotu egin zen. 2 arrazoi nagusi zeuden. Garaziren urtebetetzea, urtarrilean, eta Lorea, Garaziren aizpa. Bera baino 2 urte gazteagoa izanagatik, 2 ume zituen dagoeneko. Neska eta mutila, bikotetxo xarmangarria. Gainera, Eguberri eguneko bazkarian iragarri bezala, 3. peskizan zeuden. Lorearen senarrak triste aurpegia zuen. Eta Goiok ezin zuen gizonura imaginatu ume bat egiteko behar den gutxieneko gar horrekin. Baina frogak hor zeuden, begien aurrean, negarrez, mukiak sofan utziz, argazki albumak apurtzen eta izeba Garaziren lerdea jari barazten. Bizitza hutsal txamarra izango zutela imaginatzen zuen Goiok. Bestela ezin zuen ulertu, oraindik gazteak izanik beren existentzia umez betetzeko grina zoro hori, beste guztia alde batera utzita. 33 urte ezin dut sinetsi. Pare bat egun gelditzen ziren Garaziren urtebetetzerako eta hasiak ziren haieneak. Urtero errepikatzen zenez, ezaguna zuen Goiok hizketaldiaren nondik norakoa. Aurten oparion bat egin beharko zion. Txarrena zen kotxe bakarra zutela. Hortaz, Garazirekin joan beharko zuen hirira, eta egun osoa bertan galdu, dendetan aspertu eta gero neskaren zain egon, are aspertuago. Nagikeriak harrapatzen zuen hirira joan behar zuela ikusten zuen bakoitzean. 2 astez egon zitekeen herritik mugitu gabe, pozik. Nire kontsolamendu bakarra da, agian datorren urtebetetzerako 3 izan gaitezkela etxe honetan. Zer nahi duzu, txakur bat? Ez dugu datorren urtebetetzera arte itxaron behar horretarako. Goio, txakurraren txistea pasaren urtean ere egin zenidan. Bai, baina orain herrigaldu batean bizi gara, asko zoriontsuago izango litzateke txakur bat hemen, eta konpainia egingo lidake zu lanean zauden bitartean. Goio, benetan ari naiz. Ez dut uste askoz gehiago itxaron behar dugunik. Denbora gure kontra dago. Garazi, momentu honetan ezin dut alakorik pentsatu ere egin. Proiektua bokatu behar dut, eta erakusketa prestatu, eta... Baina ekainean lanera itzuli beharko duzu, eta dena askoz antolatuago egongo da orduan. Tira, ez dakit, agian goizegi da lanera itzultzeko. Erakusketan nola doan ikusi beharko da. Agian zerbait indartsua saltzea lortuko dut, eta beste erakusketa baterako... Zer? Goio, hori etzen hitzartutakoa. Nik dakidala etzegoen hitzarmenik. Gauzak datozen moduan hartu beharko ditugu, ezta?
Eta nola datoz gauzak, Goio? Baina zein mundutan bizi zara? Dagoeneko ezin duzu artista bohemiotara jolastu. Ez dituzu 20 urte. Jolastu? Nora dira jolasten? Ez dut ezera arrarorik esan. Bekarena ez da fantasia bat. Benetan egin duten igatik apustua eta etorkizunean ere, bai, ditxosozko beka hori. Ikusi zenuen zer nolako aurpegia jarri ziguten bankuan beka aipatu zenuenean. Eta gogoratu artista gaztentzako beka bat izan zela hura, eta osta sartu zinela hautagaien artean. Ez nuela benezi, uste duzu, ez dudala ezer balio. Melodramarik ez, mesedez. Ez dut ezer esan nahi zure lan, talentu edo dena delakoaren inguruan. Ez dauka zer ikusirik horrekin. Besterik gabe, errealismoz pentsatzeko eskatzen dizut. Errealismoz, zu kume bat nahi duzulako usteldu behar dut nik bulego batean astelenetik ostiralera, errealismo osoz? Barkatu, baina hori da nik egunero egiten dudana, eta horri esker daukagu etxe hau, besteak beste. Zure bizkar bizi naizela egotzen nahi dazu, hori da? Nik dakidala orain arte erdibana egin dugu dena. Bai, baina noiz arte? Beka laster bukatuko zaizu, eta orain esan didazu ez duzula lanegera itzultzeko asmorik. Nik ez dut esan, eta gainera, nik uste nuen zuk ere umeak nahi zenituela. Orain ni naiz interesatu bakarra, ala? Txirrinak jo zuenean konturatu ziren oihuka bizian ari ziren labiak. Arnasa hartu zuten, eta volumena jaitsi. Baina norote da? Ia gauerdia zen, neguko gauerdia. Kanpoan etzen giro, barruan ere ez. Neska ohikoa norakarekin zetorren. Malkoek, ordea, herrimela desegitearekin batera, begizulo sakonak eragin zizkioten. Dardarka zetorren. Pasa naiteke? Haize hotza zebilen eta azkar sarrarazi zuten neska etxean. Behin alfombra zapalduta negarrari ekin zion. Garazik eta Goiok elkarri begiratu zioten, estututa. Garazik belarrian atze egin zuen, zer egin etzekienean egin ohi zuen moduan. Sukaldea seinalatu zuen gizonak buruarekin azkenean, eta hara eraman zuen Garazik neska, besoa sorbalden gainean jarrita. Lasai, Joana, ez negarrik egin, ezaguzu zer duzun. Baina neskak ez zuen ezer esaten, negarra baino ez zuen egiten, sotinka gero. Bere begi berdeak inoiz baino distiratsuago zeuden. Kolakau bat prestatuko dizut, nahi? Maiaren inguruan eseri ziren hirurok. Neskak negar jarioa eten eta zurrupada txiki bat eman zion kolakauari. Baina ez zen hitz egitera animatzen. Zerbait gertatu alda etxean? Garazik ondo neurtu nahi zituen bere hitzak. Neskaren begiak geroz eta sakonagoak egiten zirela zirudien. Zerbait gertatu zaio zure aitari? Aitaren aipamena entzun eta negarrari ekin zion berriro Joanak. Gero, anoraka jaitsi eta ezkerreko sorbalda utzi zuen agerian. Zigarro markak 5 ziren, gorriak. Zirkulo bat osatzen zuten 5 artean. Berehala gorde zuen sorbalda, eta trago luzeago bat eman zion kolakabari. Aitak egin aldizu hori? Neskak ez zuen ezer erantzun. Burua gehiago sartu zuen sorbalden artean. Ezaguzu, Joana, berak egin aldizu? Ezer erantziko ez zuela zirudienean, biak harrituta utzi zituen modu argi eta lasaian mintzatu zen. Hemen geratu naiteke gaua pasatzera? Zur eta lur geratu ziren Goio eta Garazi. Kontua, konplikatua zen. Alde batetik, nork ukatuko lioken neska babesgabe bati aterpea. Batez ere inguruan senide psikopata baten mehatxua zebilela jakinda. Beste alde batetik, neska adintxikoa zen eta aitak erraz asko erreklamatu zezakeen bere alaba, modu txar samarrean, edo bikoteari baiketa leporatu, zergatik ez. Ez izan esageratua gizona. Garazi, neska hartzeaz konbentzituta zegoen, eta Goio konbentzitzen saiatzen ari zen, saloian. Neska, momentu batez, sukaldean bakarrik utzita. Gau bakar batez ez da ezer gertatuko. Bihar gauzak argitzen saiatuko gara. Tira, ongi da, baina gero ez esan nire ideia izan zela.
Sukaldera bueltatu ziren. Katiluan etzen kolakaurik geratzen. Zatoz, Joana, saloiko sofa irekiko dizugu, esan zion Garazik, goxoki. Eta nire pijama bat ere utziko dizut. Umeen gelan ere gera zitekeen, baina hurbilegi zegoen bere logelatik. Sofa ohearena erdibideko soluzioa iruditu zitzaien. Ordu bata zen azkeniko era sartu zirenean. 6 ordu barru iratzargailuak joko zuen. Hala ere ezin zuten lorik hartu. Biak ere belarriak zorrozten saiatu ziren, beheko pisutik, saloitik, etor zitekeen edozen soinuri antzemateko. Baina etzen ezera ditzen. Biharamunean dena argituko zela esanez lasaitu nahi izan zuten elkar. Azkenean Garazi lokartu zen, eta Goiok, haren arnasaldiari jarraituz, bide bera hartu zuen handik gutxira. Hurrengo goizean Garazik dutxatuta eta jantzita gozaltzera jaitsi zenean, ez zuen inor topatu beheko pisuan. Sofa ohea gordeta zegoen, maindireak bola bat eginda gainean utzita. Bere pijama arrosa aulki baten gainean zegoen, tolestuta. Te bat edan eta autoa hartu zuen, berandu samar baitzi joan. Joanaren etxe aurretik pasazenean, ez zuen ezer berezirik sumatu. Afera bere horretan ustea pentsatu zuten. Gau hartan gertatutakoa ahazten saiatu ziren, garrantzia kendu zioten. Nerabe guraso ohiko istilu bat izan zitekeen, besterik ez. Eta nola jakin benetan aitak eginak zirela zigarro markak? Joanak ez zuen esplizituki hori adierazi. Beheko etxean lasai zirudien denak. Joana ikusten zuten, ohi bezala, eskolara joan etorrian. Aitak ere bere errutinaekin jarraitzen zuen, soroetara lanera, edo Land Roverarekin auskalo nora. Garaziren urtebetetze festa zen gainera beren kezka eta okupazio nagusia. Sekulakoa izango zen. Lagunek askorentzat lehenengo aldia izango zen etxea bukatuta eta txukunduta ikusten zutena. Garaziren lankideak ere etorriko ziren. Guztira, 30 pertsona bilduko ziren larun batean. Ia guztiak kumerik gabeko gazte alai eta osasuntsuak. Garazik distira berezi bat zeukan bere egunean. Aspaldi ez zuen Goiok hain zoriontsu ikusten. Ederra ere bazegoen, pelukerian egona zen goizean eta alkandora polit bat estreinatzen zuen. Pintxoak prestatzen igaro zuten arratsalde osoa, eta autoan ia sartu ez zitzaizkien botilak saloian, sukaldean eta portxean kokatzen. Gehiegi edan ostean kotxe hartu nahi zuten lagunak etxean gera zitezken lotan. Batzuek koltsoi puzgarriak ekarri zituzten propio. Opariak ere bai. Brindisak etorri ziren gero. Jan edanera dedikatu ziren buru belarri. Gonbidatuek gustoko izango zutelakoan, su eder bat piztu zuten inoiz erabiltzen etzen tximinian. Norbaitek DJ lanak egin zituen eta musika mundu guztiaren gustokoa suertatu zen. Dantzan hasi ziren animatuenak. Zenbaitek marihuana errezuten portxean, eta sukaldean gero, hotzegi zegoelako kanpoan. Garazik tartako kandela guztiei putz egin ostean, ez ziren 33. 30 urte beretetzearekin batera utzi baitzion kandela berriak erosteari. Kaba botila bat ireki eta gonbidatu guztiei pitin bat zerbitzatzen hasi zen. Zorionak, Garazi. Kopa bat betertzear zegoen koparen jabea identifikatu gabe, baina hotsak gorantz begirarazi zion. Ah, Joana, hemen zara. Bai, eskerrak ematera etorri naiz aurreko egunekoagatik besterik gabe, eta zuen lagun batek ireki ditatea. Enekien festa bat ematen zenutenik. Oso jatorra zuen lagun hori, Ander, deitzen zela uste dut. Ondo zaude, esan nahi dut arazorik etxean? Ez, ondo nago, etxean dena ondo. Baina hemen pixka bat geratzea bururatu zait, besterik gabe. Kristoren giroa daukazue aizue. Eta zure aitak badaki hemen zaudela? Ez dago etxean, edatera irtengo zen. Zer, ez diazu champagne pixka bat emango ala? Garazik duda egin zuen. Adin txikiko baten aurrean zegoen. Azkenean pitin bat ematea erabaki zuen, eta Goioren bila joan zen gero. Kaba gehiago erreklamatzen ziotenei musin eginez.
Goio, ikusi duzun hor etorri zaigun ustekabean? Auzoagatik diozu? Bai, lehen ikusi dut. Patata tortilla jaten. Uste nuen zu gonbidatu zenuela. Aurreko egunean hain nabegitxu portatu zinen berarekin. Nola gonbidatuko nuen nik? Saltza ikusi eta hemen sartu da, bere kopeta guztiarekin. Eta zer egin behar duzu bota? Zuk egingo zenuela uste nuen. Txoratu alzara, nik ez dut rollo txarrik nahi gaur. Nigatik gera dadila, ez du molestatzen. Neskari begiratu zioten, saloiko beste aldean. Kaba apurra bukatuta, bere edalontzia berriro ari zen betetzen. Ronarena zirudien botila bati lotuta. Hau moskortzera etorri da, ikusten? Goio, zerbait egin beharko genuke. Baina Goio betiko lagun batekin hasia zen abesten, eta Garazi konturatu zen, ez zegoela ezer egiterik. Joana erraztasunez hasia zen bere lankide birekin berbetan. Lankideak barrezka ari ziren gainera Joana komentatzen ari zen zerbaitengatik. Eta berak ere dibertsio apur bat bilatzea erabaki zuen. Azken finean, bere urtebetetzea zen. Beste kaba botila bat ireki eta bere buruari zerbitzatu zion lehenengo kopa. Merezi zuen eta. Hurrengo egunean, Goiok eta Garazik historiako buruko minik lazgarrienaren tituloa eskuratzeko lehian sartzeko prest esnatu ziren. Garazik ezin zuela altxatu aldarrikatu zuen, baina handik 10 segundora korrika bizian joan behar izan zuen komunera. Goiok faltan bota zituen 18 urte zituen garaiak. Denetariko nahasketa koloretsuak edan ostean fresko eta alai altxatzen zen garai urrun ura. Etzekiten azkenean ze lagun gelditu ziren etxean lotan. Ezin zuten festaren bukaera gogoratu. Umeen gelara sartu zen Goio eta morrosko bi ikusi zituen, bere betiko lagunak, zehaskaren ordez kokatutako ohean. Zurrungaka zeuden biak eta Goiok beren sabel pustuei erreparatu zien, berriak ziren. Eskailera jaitsi zituen gero, eta saloian 4 pertsona kontatu zituen, botila eta edalontzi mordoska baten erdian. Bikote bat lurrean zegoen, gaizki puztutako koltsoi baten gainean, losakuetan. Beste parea sofa hoean, maindireri gabe, berokiak manta gisa erabilita edo zein montutan. Baina ez zituen lehenengoan ezagutu. Gizona Garaziren lankide bat zen. Haren nagusia zehazkiago esan da. Baina Garazirekin ondo egi, Goioren iritziz, konpontzen zena. Neska Joana zen. Ilea aurpegitik kendu behar izan zion guzti ziur egon arte. Festan eramandako arropa berarekin zegoen lotan. Baina ze hostia, murmurikatu zuen Goiok. 4 lotiak ez ziren esnatzen eta Goio Garaziri txosten osoa ematera igo zen. Zer, hemen gelditu dela lotan, eta non? Sofa hoean, Eduardorekin. Eduardorekin ohe berean. Begiak ireki gabe hitz egiten zuen emakumeak, eskuak kopetan, ohean berriro. Zer egingo dugu? Ez dakit Goio oso gaizkinago, 2 aldiz egin dut toka. Momentu zergatik ez didazu te bat prestatzen. Ohera bueltatuko litzateke gustora asko, baina zarata apur bat egitea komeni zela iritzi zion. Loti guztiak esnarazteko eta bakoitza bere etxera itzul zedin. Loti hoietako bat bereziki. Sukaldean aritu zen, koplari gabe kikarak maneiatuz eta gero, saloiko batean oio egin zuen. Gosaria prest dago! Etzen guztiz egia, kafea eta tea besterik ez zegoen. Ez baitzen jatekori geratzen. Kafea prestatzen zuen bitartean gogoratzen hasi zen goizeko 5 inguruan, festa beherantz zijoanean, Jokinekin sartu zela sukaldean, eta Magdalenak eta gaietak jaten hasi zirela, dena bukatu arte. Ogia ere, pintxoak egiteko xaututa zuten. Kafe eta te soia beraz. Izorra zitezela. Koltxonetakoak berehala esnatu ziren. Garaziren ingenieritza eskolako ikaskide bi, Bizkarreko minaz kexaka biak ere. Eduardori gehiago kostatu zitzaion. Marmar egin zuen, ingurura begiratu zuen desorientatua eta Joana esnatu zuen gero. Goikoak baino ez ziren falta, Garazi barne. Baina pausoka egitea erabaki zuen Goiok. Joan zitezela 4 hauek lehenik eta behin eta gerokoak. Joanak ez zion begiratu edo hitzik zuzendu.
Jada ezaguna zitzaion sukaldeko mailan eseri eta kafea zurrupatzen hasi zen. Paperezko ahosapi batekin begietako makillajea kentzen zuen bitartean. Eduardo alboan eseri zitzaion, baina ez zirudien ezertaz ezagutzen zuenik. Begiak irekita zituen arren, oraindik ez zegoen esna. Zelako festa, bota zuen azkenean neskak. Noiz errepikatuko dugu? Joana, zure aitak baldaki hemen zaudela? Lasai, ohituta dago. Zurrupada luzeago batez adierazi zuen ez zuela beste ezer eransteko gogorik. Beste gonbidatuak ere, beren edabei lotu zitzaizkien, ezer esan gabe. Jatekorik ez zegoelako kexatu gabe. Goiko pisukoak ere jaitsi ziren eta poliki-poliki denek alde egin zuten. Garazik ordea, ohean jarraitzen zuen. Alde egin dute guztiek. Gure neskatoak ere bai? Bai, berak ere bai. Bazkaria prestatuko dut eta gero siesta egingo dugu, ados? Egin nahi duzu, nik ezin dute zer jan. Garazi, zure adinarekin gehiago kontrolatu beharko zenuke. Izorrai. Ajeak asteazkenera arte iraun zion Garaziri. Astelenean, Eduardorekin hitz egin zuten festaz, azaletik. Anekdota tontoren bat edo beste elkarri gogoraraziz. Baina nagusiak ez zuen ezer aipatu Joanaz. Azkenean, Garazik kasualitate hutsez egin zutela batera lo erabaki zuen. Biak, mozkor eta nekatuta egonda, sofa hura topatu eta biontzako lekua zegoela ikusita. Gonazale porrokatua zen Eduardo, hori gauza jakina zen, baina 16 urteko batekin elitzateke atrebituko, are gutxiago Garaziren etxean. Ostiralean, goizean goizetik, elurra botatzeari ekin zion, eta ez zuen egun osoan atertu. Arratsalderako moztuak zeuden errepide ugari, hoien artean, Garaziren etxera zeramana. Mariaren etxean geldituko zela abisatzeko deitu zion goi hori. Maria beren lagun arkitektoa zen, etxearen berrikuntzekin lagundu ziena. Bakarrik bizi zen eta oso gustoko zituen bisitak. Lehenengo gaua zen Goiok etxean bakarrik pasatzen zuena. Ahal bezain ondo profitatzea erabaki zuen. Ezkongabearen bizimodua disfrutatzea, hori zuen egiteko bakarra. Inoiz ez zen bakarrik bizi izan. Pisu konpartitu batean sartu zen ikasle garaian. Gero gurasoen etxera bueltatu zen. Ama gaixorik zegoen ordurako eta nolabaiteko obligazioa sentitu zuen. Eta handik, zuzenean, Garazirekin bizitzen jarri zen. Damutzen ez hitzaion arren, batzuetan pentsatzen zuen goizegi joan zela neskarekin bizitzera. 26 urte zituela. Eta bestelako bizitza estilorik probatu ez izanak kuriositatea eragiten zion. Zer egiten du bada, bakarrik bizi den gizonezko batek, lana bukatu duenean, afaldu eta harrikoa egin duenean, kanpoan elurra bota hala ari duenean? Kopa bat prestatzea otu zitzaion. Patxarana, burbona eta ardoa gelditzen ziren oraindik festa egunetik. Harrigarria, edan zuten guztia kontuan hartuz. Bigarrenaren alde egin zuen. Ostirala izan da eta hirian egonda, Garazik hortik zehar ateratzeko aprobetxatuko zuela pentsatu zuen. Indarrak berreskuratu bazituen behintzat. Mariarekin irtengo zen. Hark utziko zion arropa egokiren bat gauerako. Parranda zale porrokatua zen Maria. Ez zion gizonen bat ezagutzeko aukerari inoiz uko egiten. Basoa esku zabalki bete ostean, izotzi gabe, bere buruagatik egin zuen topa. Begiak malkoz bete zitzaizkion baina itxurari eutsi zion. Gero, pare bat izotz erantsi zituen. On the rocks. Aste produktibo samarra izan zuen, aspaldian ez bezala. Telebista piztu ordez, leihotik begira jarri zen. Elurtea apaltzen zijoan. Biharamunerako agian etzen geruza fin eta belztu bat baino geratuko. Garazik, ez zuen itzultzeko arazorik izango. Plastiko bat hartu eta irristaketara dedikatu zezaketen eguna. Azkenean ezin izan zion telebistaren deiari gehiago eutsi. Zapping azkar bat egin zuen inertziaz. Inoiz ikusi gabeko eta doi-doi harrapatzen zen kate lokal batean geratu zen hiltzatuta.
Porno satar samar bat zegoen pantailaren zatirik handienean. Eta azpiko partean, errotuloen bidez, jendeak bidaltzen zituen SMS-ak plazaratzen ziren. Zakil lodiak eta neska beroak eskatzen zituzten mezuak, telefono bidezko edo kotxe barruko sexua eskaintzen zutenak. Ezkongabe bizitza eramatekotan, horrela bukatuko zuen berak ere, ordu txikietan infrakate hoietako batera mezu penagarriak bidaltzen. Barre egin zuen imaginatzearekin batera, eta gauean lehenengo aldiz faltan bota zuen garazi. Orduan, aldabaren soinua entzun zuen. Haizea izango zela pentsatu eta sofatik altxatzea baztertu zuen, baina berriro entzun zuen. Eta azkenean, txirrinak ere jo zuen. Poliki abiatu zen aterantz, eta ireki zuenean, auskalo zergatik, topatu zuenak ez zuen batere harritu. Kaixo, Goio, zer naiteke? Ikusi zuen azken aldian baino itxura hobea zeukan neskak. Ondo orraztuta, ondo makiletuta, bufanda gorri bat zeraman lepo inguruan, eta kolore bereko eskularruak. Zer duzu, Joana, arazoren bat? Neskak ez zuen erantzun. Sartu eta bufanda kentzen hasi zen, eskularruak ere bai. Gero, betilei eragin zien. Benetan ikusgarriak zirenaren begiak. Elurte madarikatua, non utz dezaketan oraka, bustita dago. Emaidazu, baina ezer behar duzu? Eta garazi, ez dago etxean? Edo lotan dagoia da? Ez dago etxean. Autoa ez zegoen ohiko tokian eta kanpoko edozen behatzaile finentzat agerikoa behar zuen garaziren absentziak. Zer, telebista ikusten ari zinen? Goiok neskari jarraitu zion saloirantz, eta albezain azkar mandoa harrapatu eta telebista itzali zuen. Lasa, gizona, nik ere ikusten ditut horrelakoak aldian behin. Mezuak irakurtzeko batez ere. Barrez lehertzeko modukoak dira batzuk, ezta? Joana, ezer behar baduzu, esaidazu. Oheratzekotan nengoen nekatuta nago eta. Whisky hori bukatu gabe oheratu behar zenuen? Goio zer esan etzekiela geratu zen. Sofa aurreko mahaitxoaren gainean zegoen edalontziari begira. Ia osorik zegoen oraindik. Barkatu ez badizut eskaintzen, baina nahikotxo edan zenuen larun batean, ezta? Nahikotxo? Hori etzen ezer izan gizona. Eta aita, enteratu altzen hemen pasa zenuela gaua? Aita, eta nori asola zaio hori. Sumindura nabaritzen hasia zitzaion aurpegian. Arazorik berarekin? Moskor horrekin nola ez dut arazorik izango? Benetan ezin dut gehiago aguantatu. Negarrari eman behar ziola ematen zuen, baina Goiok ez zuen malkorik ikusi. Baina utz ezagun hori, ez dut aitari buruz hitz egin nahi, gaurkoz libratu naiz. Joanaren itxura etzen nogro baten eskuetatik osta iez egindako neska batena. Ondo prestatua zetorren etxera, hile bakoitza bere lekuan, arropa ondo aukeratua. Leihotik begiratu zuen Joanaren etxerantz. Garajea zutenez, ezin Land Roverra bertan zen ala ez jakin. Argirik behintzat ez zen ikusten. Lasai, ez da etorriko. Loseko geratuko zen zurrutarik gogoz eman ostean, betiko moduan. Begira, Joana, nien naizagian pertsona egokiena honi buruz hitz egiteko. Akaso kanpoko laguntza bilatu beharko zenuke, gizarte laguntzaile batekin hitz egin, edo psikologo batekin. Popatik hartzera psikologo guztiak. Ze uste duzu, enaizela beraiekin aritu? Ama hil zenetik irakasle alu guztiek bidaltzen naute ikastetxeko psikologaren gana. Eta zertarako? Ez zertarako ez. Sofan eseri zen neska. Goio zutik edatzen zen bitartean. Basoa hartu eta izotzei soinua ateratzen hasi zen Joana. Orain trago bat emango didazu? Ez, eskuetatik basoak kendu zion, tentazioa usatzeko. Adin txikikoa zara. 17 urte beteko ditu datorren hilean. Horixe ba, adin txikikoa zara. Datorren urteko otsailean zatoz hona eta nahi dituzun whisky edo patxaran guztiak aterako dizkizut. Benetan? Bai. Ez dut uste hemen egongo naizenik datorren urtean, baina 1000 esker eskaintzagatik. Urtebete aguantatzea gehiegi aguantatzea da. Hitz ilunok neskaren alboan esertzera bultzatu zuten Goio.
isilik egon ziren tarte luzeegi batez. Zuk ez duzu lanik egiten, ezta? Nik, bai. Nire aitak ere ez. Istripu bat izan zuen orain dela urte pilo bat eta elbarretasun pentsioa ematen diote. Orain baratzea eta hor, kanpo santu inguruan dituen lur batzuk lantzen entretenitzen da. Horrekin eta botilarekin, auski. Baina nik lan egiten dut, etxean egiten dut lan. Puntu hori argitzeko beharra zeukan Goiok. Etxean? Etxeko Andrea zara orduan? Neskaren barrek inoiz aitortuko ez lukeen modu batez mindu zuten. Artista naiz. Ez zuen sekula izendapen hori erabiltzen bere burua deskribatzerakoan. Handiegi gelditzen zitzaiola, iruditu ohi zitzaion. Aurrezki kutxak beka eman zionean albistea prentsan agertu zen, eta kazetariek hitz hori zerabilten bolo-bolo. Artistaren proposamena, artista gaztearen iritziz. Lotxagorritu egiten zen hitz horiek bere izenaren ondoan inprimatuta ikuste hutsarekin. Orain, ordea, neskari aldarrikapena botatzean, harrotasun handiz egin zuen, inolako kontzientzia txarri gabe. Neskak ere hitzen garrantziari antzeman zion. Artista, la hostia! Horregatik dituzu hainbeste liburu, noski. Bai, erantzu zuen Goiok, esplikazio horrekin nahaztuta, baina era berean neskaren entusiasmoarekin orditurik. Eta zer egiten duzu, pintatu? Eskultura. Eskultura digitala. Digitala? Bai, fisikoki modelatu beharrean ordenagailuan egiten dut lan hori, 3D teknologia erabiliz. Modelatua eremu virtualean. Gero, modelo fisikoa ere lor dezaket, prototipatu makina baten bidez, neskak ezer ulertzen ez zuen arpegia zeukan. Une batetik bestera interesa galduko zuela zirudien. Eta Goiok ezin zuen horrelakorik onartu. Etorri nirekin, erakutsiko dizut. Oina lehenengo eskailera mailan jartzearekin batera marra ikusi zinbat zeharkatzen ari zen sentipena izan zuen Goiok. Hala ere, horrek indar handiagoz igoarazi zizkion eskailerak. Neskak, eskailera bidean, zigarro bat pizteko aprobetxatu zuen. Eskerrak ez dagoela garazi hemen, pentsatu zuen Goiok. Begira, hauxe da nire estudioa. Atea zabaltzearekin batera neska sekoli leuratuta geratuko zela pentsatu zuen gizonak. Agian horregatik dezepzionatu zen apur bat. Ze ondo. Inguruari begira geratu zen Goio, bere erresumari begira. 3D artisten estudioak ez dira agian errenazimentuko artisten estudioak bezain ikusgarriak, baina txokoak bazuen bere xarma eta agerikoa behar zuen edozeinentzat. Liburuak, triskatuta hoietako asko, bai, apalategietan kokatuta zeuden orain. Paretetan bere obra batzuen erreprodukzioak zeuden, aluminio plantxetan. Maila handia zen, eta ordenagailuak, bere kable mataza eta eranskin guztiekin, zientzia fikziozko pelikula batetik atera berria zirudien. Reflex bat ere ikusgai zegoen, eta buru ezurra. Hauxe da eredu moduan erabiltzen dudan buru ezurra. Zen nazka, zer egiten duzu horrekin? Modelatu egiten dut, ordenagailuan. Eta behin irudia 3 dimentsiotan dudala, berarekin nahi dudana egin dezaket. Adibidez, buru ezur honekin egingo dudana izango da oksipitala puztu. Begira, buru ezurra eskuetan zuela egiten zuen berba. Ezur oksipitalaren atzean lobulu oksipitala dago, eta bertan bihurtzen da irudi gure begiek antzematen dutena. Giza adaptazioaren inguruko hausnarketa sakon bat zegoen proiektu horren muinean. Gizakia mundura egokituz. Gizakia munduaren eta gizartearen garapen zoroaren aurrean bere gorputz atal batzuk atrofiatuz eta beste batzuk gehiegizko modu batez garatuz. Amaiz gaizto Lamarkianoa. Eskua lau izeneko lana adibidez. Atzamar indizearen giharrak guztiz garatuta, handituta, saguarekin pasatako ordu guztien ondorioz. Internet eta inkomunikazioa. Gizarte kontsumistari kritika. Irudiaren gizartearen inguruko hausnarketa garratza. Bekarako aurkeztu zuen txostenean modu argigarrian azalduta zegoen hura guztia. Baina orain, neskaren aurrean, hitzik gabe bezala zegoen. Akaso hortik zehar zituen anatomia liburuak erakutsiko balizkio, hobeto ulertuko zuen dena.
Haze kamara polita. Azkenean zerk edo zerk piztu zuen neskaren arreta. Egidazu argazki bat, artista. Bere altxorra. Nikon D60, reflex digital zoragarri bat. Neskak Goioren eskuetan jarri zuen altxorra eta berak, pentsatu gabe, klik egin zuen. Neskaren plano txiki bat hartuta. Aizu, momentu bat, ezustean arropatu nauzu eta. Neskak eskuak Goioren lan aulkian paratu zituen eta burua apur bat okertu zuen. Gero, bere begirada sarkorra objektiborantz zuzendu zuen, errukiri gabe. Beno, listo, posik? Eta orain, zergatik ez, esan zuen Goiok asko pentsatu gabe, bigarren aldiz klik egin zuenean. Eta orain beste bat, biok batera. Eta Goioren sorbaldan jarri zuen besoa. Gizonak hotzikara bat sentitu zuen. Kamera ahal bezain beste urrundu eta bion argazki bat egin zuen. Irribarreten tel bat saiatuz. Bale, ederki. Bidaliko idazu kopia bana, ez da? Nire emaila emango dizut, non apuntatuko dut. Orain neska asotaren bila zebilen Goioren paper eta liburuen artean. Eta gizonak, lehenengo aldiz, egoera eskuetatik joana zitzaiola onartu behar izan zuen. Baina neskak aurkitu zuen papera nonbait, eta baita boligrafoa ere, eta letra handi batez apuntatu zion bere helbide elektronikoa. Informatika klasean bakarri begiratu dezaket korreoa, baina tira. Goiok atzeko patrikan gorde zuen papera, automatikoki. Puntu eta aparte, amaitzeko ordua zen, ohera joateko ordua. Tira, Joana, berandu data. Bai, badakit berandu dela, eta barkatu. Estrategia aldaketarako garaia. Serio zegoen orain Joana. Mototxetik ihes egindako hile batzuk belarri atzean kokatu zituen, bihatz dardartiz. Gero, Goiok paretaren kontran zeukan dibanean eseri zen, begiekin baimena eskatuz. Badakit berandu dela, baina ezin dut etxera itzuli. Alde egin nahi dut, betiko. Betiko, Benetan ari naiz. Baina nora joango zara, Joana? Hirira, badaukat lan egiteko adina, eta lagun batek lana lortu diezadake arropa denda batean. Baina non biziko zara? Adin txikikoa zara, ez dizute utziko. Hori berdin zaitu orain. Alde egin behar dut, talde. Ukondoak belaunetan eta aurpegia eskuetan negarrez zegoen neska. Eta oraingoak benetako negarra zirudien. Ezin dut gehiago aguantatu, ezin dut, nire ama bezala bukatuko dut bestela. Goio distantzia bat mantentzen saiatzen zen. Distantzia fisikoa, baina baita bestelakoa ere. Kanpotik esena jarraitzen, kanpotik. Ezin zuen, estena horren barruan zegoen bera ere naita ez. Bere buruak agintzen zionaren kontra, azkenean neskaren ondoan eseri zen, ahal moduan, dibanean. Besoa pasa zion sorbaldetatik, sotilki, bere besoaren pisua neskaren gorputzean deskargatu nahi gabe. Neskak argazkirako egin bezala. Kontsolatu egin beharko zuen. Neskak orduan burua altxatu zuen eta sakonetik begiratu zion. Sos batzuk beharko nituzke, lehenengo egunak pasatzeko. Itzulizko dizkizut benetan, lanean hasten naizen momentuan bertan. Goiok besoak kendu zion sorbaldatik, haren bizkarrak, bapatean, erreko balu bezala. Baina zertaz ari zara, ez daukazu kotxerik ere, nola joango zara? Lagun bat daukat motorra duena, nire bila etorriko da. Ordu bietan gelditua naiz berarekin. Berak eramango nau, baina berak ez dauka diru askorik. Joana, hau erokeria bada. Zergatik ez duzu bihar arte itxaroten? Bihar, egun argiarekin dena beste modu batean ikusiko duzu. Eta erabaki zentzudunak hartu ahal izango dituzu. Ez, Goio, asteak daramatzat hau planeatzen. Erabaki hartuta dago. Alde egin behar dut, besterik gabe. Ez dago atzera bueltarik. Mesedez, uler ezazu. Elkar ukitzen ez zuten arren, gertu zeuden, bata besteari begira. Begirada lehor bat, begirada busti baten kontra. Talka. Eta momentu batez, bapateko foku urdin baten pean bezala, Goiok neska ulertzen zuela imaginatu zuen. Eta nahi zuen guztia ematen ziola ere etorri zitzaion burura. Eta gero haren besoetan galtzen zela, haren bihotz taupadekin bat egin arte. Eta malko guztiak urrupatzen zizkiola, eta sorbalda mindua musukatzen ziola, eta gero beste sorbalda ere bai. Azkenean dibanura zulo bihurtzen zen,
eta zuloak biok zurrupatzen zituen, gravitatearena baino indartsuagoa zen indar berri batek erakarrita. Goiz altxatzea pentsatua zuen arren, 11 ziren begiak lehenengo zireki zituenean. Aurreko gauean pentsatu bezala, elur apurrak baino ez ziren geratzen han-hemenka. Garazi ailegatzekotan egongo zen, eta berak frogak borratu beharra sentitu zuen, modu urgente baino zehaztu gabe batean. Ze froga? Pijamarekin oraindik, etxetik buelta bat eman zuen, aurreko gaueko detaile oro gogoratu nahirik. Bourbon basoa arraskara eraman zuen. Gero, bere praketako atzeko patrikan gordetako papera gogoratu eta komunean bera bota zuen. Lasaiago gelditu zen papera desagertzen ikusi zuenean. Zergatik jokatzen zuen delinkuente baten moduan? Ez zuen galdera hori erantzuteko betarik izan, Garaziren autoa aditu baitzuen, etxera hurbilduz. Oraindik pijaman loti hori, croissant egin berriak zekartzan eta goiok gutizia eskertu zuen. Aurreko gaua, lasai pasa zuen Garazik Mariaren etxean, atera gabe. Biak ere nekatuta baitzeuden eta elkarrik gauza ugari kontatzeko gogoz. Aizu, guazen plastiko batekin hortik zehar irristatzera, proposatu zuen Garazik, gosaria bukatu zutenean. Goiok ez zuen jadanik irristaketan ibiltzeko gogorik, baina neska postearren baietz esan zuen. Jantziko zela eta gero plastikoren bat bilatuko zuela mudantzako kutxen artean. Ateratzeko prest zeudenean Garazik ideia berri bat izan zuen. Eta hartu kamera, ederra dago ingurua. Goio bere estudiora igo zen Garaziren kapritxoa betetzera, baina kamera ez zegoen ohiko tokian, mahai gainean. Dibanean begiratu zuen, paretako hiltzeetan, paperen artean, tiraderetan, mahai azpian, ezerrez. Logelako mesonotxean, armairuan, komodan, ezerrez. Umeen gelan, ezerrez. Saloian, sukaldean, eskailerapean, ezerrez, ezerrez, ezerrez. Eta kamera, galdetu zion Garazik, Goio esku utxik atera zenean. Ez du bateriarik, kargatzen utzi dut. Beti berdin, behar dugun bakoitzean egiten digu kale. Tira bagoazen jolastera. Baina Goiorentzat jolasak ez zuen inongo graziarik izan, disimulatu zuen arren. Kamera berreskuratu beharra zuen. Noiz hartu ote zuen Joanak? Momentu bakarra zegoen, Goioren aburuz. Dirurik emango ez ziola argitu eta estudiotik hitzik erantsi gabe atera zirenean. Goiok hartu zuen aurrea. Joana bere gibelean zijoan, arro, eta orduan kamera hartu eta poltsan sartzeko abagunea izango zuen. Neska madarikatua. Bere burua ere madarikatu zuen. 20 euro eman izan balizkio agian konformatuko zen. Baina kamera lanerako behar zuen. Modelo fisikoen argazkiak egiten zituen etengabe, gero erreferentziak hartzeko. Eta berri bat erosteko dirurik ez zuen, beraz, berreskuratzea baino ez zitzaion geratzen. Beharrezkoa izan ez gero, Guardia Zibilari deituko zion, bai horixe. Baina, pauso hori eman aurretik, tarte bat eskainiko zion neskari. Hausnar zezan, bere hutsa konpon zezan, hau da, lapurtutakoa itzul zezan. Agian damutu eta berehala itzuliko zuen kamera. Agian bai, edo agian ez. Agian bai denda batean zegoen dagoeneko bere kamera. Baina tira, larun bata zen eta bai dendak itxita egongo ziren. Funtsik gabeko ideia hori buruan, zer zekien berak denda mota hoien ordutegiaz, egunean aurrera egitea lortu zuen. Zer duzu Goio? Galdetu zion Garazik pare bat aldiz. Zerrez, ze izango dut ba? Etxera itzultzean, ogitarteko batzuk baino ez zituzten prestatu bazkaltzeko. Eta postrea bukatu baino lehen, bigundu, elkarrengana oldartu eta maitasuna egin zuten. Logelako estufa piztuta, mantenpean kuskurtuta geratu ziren arratsalde pasa. Bizkarra bularraren kontra. Goio ahaztua zuen kameraren afera, edo behintzat bere pentsamenduen zerrendan oso atzean utzia zuen. Garaziren belarrira mintzatzen zen, xamurki. Agian arrazoia duzu eta pilula hartzeari utzi beharko zenioke. Zer? Horixe ba, agian momentu egokia dela hau. Benetan? Goiok ez zekien oso ondo zergatik esan zuen hori. Asko pentsatutako aldarrikapena etzen, hori ziur. Baina bota bezain laster gauzak ondo egiten ari zen sentsazioak orditu egin zuen, eta ez zuen sentipenura etenarazteko inongo asmorik.
Bai, garazi arrazoia zenuen. Ez egiteko aitzakiak beti izango ditugu. Eta azkenean sasoia pasako zaigu. Beraz, zergatik ez orain. Benetan? Garazik ez zuen alakorik espero eta horregatik ez zuen hitzik aurkitzen. Buelta eman zuen Goio besarkatzeko. Baina ez negarrik egin txotxola. Ilun zegoen kanpoan. Garazi bainu bat hartzen ari zen, eta luzaroko zuen. Goiok buelta bat egin nahi zuela esan zion, beheko pisutik, garrasika. Airea behar zuen. Ondo jantzi eta kanpora jo zuen. Izugarri hotza zen gaua. Aran ondoak izostua zirudien. Zigarro bat piztu zuen, horrek berotuko zuen esperantzan. Bizilagunen etxean etzen argirik ikusten. Kameraren inguruko pentsamendu ilunak borborka bueltatu zitzaizkion. Aitarekin hitz egin beharko zuen, akaso? Baina baote zuen aita horrek bere alabarenganako ino kontrolik? Gaua, kanpoan pasa zezakeen inongo arazorik gabe. Etxetik alde egin zezakeen ageriko ondoriorik gabe. Zespero ziteken horrelako aita batengandik. Joana belarritik hartu eta kamera itzularaziko ziola? Hobe zuen esperantza hori baztertu. Berak egin beharko zuen zerbait, eta azkar. Momentu horretan bertan motor baten soinua entzun zuen. Bukatuta etzegoen arren, zigarroa bota eta zanpatu egin zuen. Elizaren hormara itxatxita, ondo ikusezakeen estenatokia Goiok. Iluntasuna babeslekutzat hartuta. Berak suposatu bezala, Joanaren lagunaren motorra zen bidea igotzen ari zena, eta ez zegoen bakarrik. Joana zekarren gibelean. Motorra haren etxe aurrean gelditu zen, atariko argienpean. Mutilak kaskoak kendu zuen. Arkere, Joanak bezala, ilea hori zindatua zuen, hori argia, ia zuria. Joanak ez zuen kaskorik, eta grazia handiz jaitsi zen motorretik. Haien hitzei ezin zien igarri Goiok. Basu samar hitz egiten baitzuten, zurrumurruka. Berehala berriketa utzi eta elkarri musuka hasi ziren. Pare bat astinduren ostean, mutilak motorra piztu eta alde egin zuen, kaskoa besoan zintzilik. Joanak aterantz jo zuen. Aurreko eguneko arropa bera, jantzita. Poltsa ere berarekin zeraman. Bertan ote zegoen kamera oraindik? Joana etxean sartu zenean erlasatu egin zen Goio. Ura iesaldia ura. 24 ordura ere etzen iristen. Fundamentuzko eskapada bai horixe. Goiok bere kolkorako egin zuen barre. Berri onak ziren hoiek berarentzat, bikainak egia esan da. Tarte labur horretan etzegoen kamera saltzeko denbora askorik. Are gutxiago diru hori gastatzeko. Eta gainera, Joana eskura zuen orain, 40 metro eskasera. Umekeria hori laster konponduko zen, konponduko zuen. Ez zituen oinak eta eskuak sentitzen, eta lurrari pare bat ostiko eman zizkion. Bizilagunen etxera deitzera ausartuko ote zen? Etzen ura momenturik egokiena apika. Joana ailegatu berria, aita ernegatua. Oberena urbanizazioko tabernara jaistea izango zen. Ez zegoen presarik. Arañoko paseoak honegingo zion. Zer esanik ez, bertan hartuko zuen zerbezak. Eta handik bueltan ikusiko zuen. Taberna leporaino beteta zegoen. Telebista handian, futbola. Zalea etzen arren, gustora jarraitu zituen norgehiagokoaren 10 minutu. Zerbeza bat edaten zuen bitartean. Tarteka, beren seme alabekin zeuden aitei erreparatu zien. Batek futboldinera jokatzen zuen bi alabatxorekin. Bere burua horrelako egoera batean irudikatu nahi izan zuen. Ez zuen lortu. Garazirengan pentsatuz, etxerako bidea hartu zuen berriro. Azkar egin zuen, hotzak kitzikatuta. Etzen apenas, elurri geratzen. Bizilagunen etxe paretik pasatzerakoan, bertara sartzeko ideia baztertu zuen. Etzen momentua, berandu zen. Bihar, eguzki argitan. Bazekien aitzakia merkeak baino ez zirela hoiek, baina benetan gatazketarako indarri gabe sentitzen zen. Ahalik eta gehien atzeratu ohi zituen mota hoietako talkak. Azkenean, jakina, egoerari aurre egin beharko zion, beste erremediorik ere ez zeukan. Baina, bihar izan ziteke momentu hori. Lanpasean lehortu zituen oinak etxean sartu baino lehen, eta garazi topatu zuen saloiko mailan eserita,
espantu aurpegiarekin. Bainuko txabusina zeraman oraindik, eta mai gainean kamera zegoen. Nikon D70 dotorea. Goio! Garazi maitik altxatu eta gizonaren besoetan jausi zen. Goio, non zeunden, tipo nazkagarri hori etorri da beheko bizilaguna. Atean jo duenean zu zinela pentsatu dut, giltzak ahaztuta zenituela, eta horrela jantzita ireki diot, baina ez zinen zu. Gizon zahar hori zen eta nik gonbidatu gabe sartu da etxera. Etxera? Goiok ingurura behatu zuen instintiboki eta emakumea lasaitzen saiatu zen. Mahaian eserarazi zuen. Bata bestearen alboan eseri zirenean kamera eskuetan hartzeko bulkadari eutsi egin behar izan zion. Hau ekarri du, Goio, zure kamera. Oso gauza arraroak esaten zituen, nenion apenas ulertzen. Garrazi egiten zuen, mehatxu egin nahi zuela zirudien, eta zerion usaina, ardoa eta egur ustelaren usaina, nazkagarria. Baina zer esan dizu? Eta zer egiten du kamerak hemen? Hori da arraroena. Ulertu diodanez zuk eman omen diozu Joanari. Ordain moduan edo ez dakiz zer. Guardia zibilari deituko ziola horrela jarraituz gero, hori esan dit. Sinetxi dezakezu? Eta bazekiela Joanak gurean pasatituela gau batzuk. Eta alkola eman diozula, eta hori delitua dela, horrelako barrabaskeriak bota dizkit oihu batean. Sentitzen dut Garazi, ni hemen izan balintz, baina arraroenak kamerarena da. Zezuk kargatzen utzi duzu gaur goizean, ezta? Ez dakit ba, Goio azkar pentsatzen saiatzen ari zen. Baina berak zeukan? Bai, bere alabari ikusi diola eta alabak esan diola zuk eman diozula. Nik eman, baina nola? Ni ere aho zabal ikutzi nau, baina bestela nola lortu du kamera. Ez dakit, bururatzen zaidan gauza bakarra da, akaso, irekita utziko genuela atea, gaur, plastikoekin atera garenean. Hori da azalpen bakarra. Hortik olgetan geundela aprobetxatuta, Joana etxean sartu da eta zerbait lapurtzea autu zaio. Zuk uste, Baina zu atera zara azkena. Enau bat ere lasai egusten, beldurra ematen du, ezta? Agian ez da etxean sartu den lehenengo aldia. Baina zergatik esango zion aitari zuk eman diozula. Ziurrenik aita kamerarekin harrapatu duelako eta zerbait asmatu behar izan duelako. Ez zuen lapurtu egin duela aitortuko, ezta? Lasaitzen ari zen Garazi, pieza guztiek bat egiten zutela ikusita. Eta zer egingo dugu orain? Arazoak izango ditugu gurean pare bat gau pasa dituelako? Ez dut uste, Goio etzegoen hain ziur baina. Dena den argi dago zer ez dugun berriro egin behar. Neska horri etxe barrura pasatzen utzi eta atea irekita utzi alde egiten dugun bakoitzean. Bai, dudari gabe, baina hain izan da desatsegina, ni txabusinarekin, erdibiluzik. Eta gizon hori bere hatz nazkagarriarekin. Zuri buruzko gauza horiek esanez, eta zu, auskalo non? Non zeunden Goio? Urbanizazioko tabernara jaitsi nahi, zerbeza bat hartzera? Baina lasai, maitia, dena pasada. Bueltan etortzen bada, ni izango naiz hemen. Ez da ezegertatuko, zindagizut. Emakumea besarkatu zuen. Haren arnasketa erlasatzen sentitu zuen. Eta jarraian, tonorik alaiena erabiltzen saiatu zen. Eta orain, anfaria prestatuko dizut. Berdura pure bero-bero bat, ze iruditzen. Ongi da, pijama janztera egoko naiz ni. Baina ez zen mugitu. Goiok sukaldera jo zuen, eta handik, Garaziren mugimenduak jarraitzen saiatu zen. Han segitzen zuen emakumeak, mahaian bere txabusinarekin. Gertatutakoari 11. buelta emanez. Kalabazina, porruak, patatak eta zenarioak. Dena larrokatu zuen eta zuritzeari ikidin zion Goiok. Ozen hitz egiten saiatu zen Garazi. Neska madarikatua, imaginatu aitak ez duela harrapatzen. Kamera saltzeko kapaza da Joana hori. Eta orduan bai egingo lizukela putada galanta. Lanerako behar duzu, eta kostatu zitzaizunarekin. Bai, eskerrak, hobe bulta gehiagorik ez ematea Garazi. Bigarren patata zuritzen ari zen, emakumeak kamera piztu zuela ikusi zuenean. Labana eskutik irristatu zitzaion. Ez ere egiteko denborarik ez zegoen. Berdurei begira geratu zen. Garaziren mugimenduak, keinuak eta erreakzioa irudikatuz. Hor egongo zen, Garaziren begien aurrean, kameraren pantaila txikian, Joana alaia, Joana gazte eta begirada sarkorrekoa, non eta Goioren estudioan. Norekin eta Goiorekin berarekin, besoa bere sorbalden gainean, biak irribarrez aspaldiko lagunen modura.
Tira, azalpenak eman beharko zituen. Bai, ez. Garazik entzungo zituen. Ulertuko zuen. Kontua, ulergarria zen azken finean. Ez hain komplikatua, pitokeria bat. Ondo azalduz gero. Azkar pentsatu, nondik hasi, nondik bukatu. Berriz hartu zuen labana, eta erdizka zuritutako patatari heldu zion. Saloitik, hitzik ez. Etxeko jaunak, erabaki bat hartu beharko zuen. Eta azkar egin, bai, ez. Zer nahiago duzu laztana? Kalabaza ala kalabazina? Isiltasuna berriro ere. Soinurik ez. Gauez tinpanoak urratzen zituen huts bera. Hasierako erabakiari eutsi zion. Kalabazina.